Maitasunan izenean, oraindik hiltzen gaituzte, askot bikote harremanak, ala ulertzen dituzte, albokoa libre denik, sarri ez baitute uste, kateak hartzen dituzte, kontrola lortzeko beste, kate hoiek izuata, mina da katea inbeste, eta berandu ez bada, ondoren barkamen esken, maitatzea taitotzea, izan ikaske kontraste, gutxi edo asko beti, maita gaitza zure asken.